Xabi Ixasakara, arratsaldeon. Au, amen. Kaixo, Zer moduz? Ondo. Asimileten dana apurtzu edo bai, no? Ja. Asimilaten zer? Gertatu dan dana. Ze gertatu da? Azken 3 egunek, basikamente esango nagoen. Atzo Baionan, ez da? Atzo Baionan eta aste azkenan San Ferminetan. Wow. San Ferminetan izan zinen baita, Osea, que hemen ez duzu txik egiten, denak txek eginda. Bai. Eta zer moduz joan da? Exito eta exito gaur bai. Gaur bai, exito. Nik jakintxot bebai gaur zerako... Estenatoki gainean, nik esango nuke oso ondo ikusi zaitugula. Egia da, ez dela ordu onena. Gainera, jendea sartzen da bilelako ordu horretan, pixkanaka. Esan dezu Gabon eta atxaldeko poster dizien da nine artean. Bueno, hau da, Iarriaren semea... Baina guz, nahi eta esan dut, bai. Bai, klaro. Zu gaueko azarelako. Bai, klaro. Esan dozu bai, siestaren ordua zala. Ez que siestan ordua da. Niretzako ez. Hanentzako. Hane pentsako. Hane zuren neskalagunarentzako. Bueno, ez dakitzu, gehiagotan izan dako azaren jaialdi honetan, publiko bezala etorri zaren askotan, lehen da biziko aldia, hemen jaialdian? Lehen da bizikoa, eta ez dakitze sentsazio jaialdi honek, zegia da, lekua ere berezia dela, ez da edozein jaialditan ikusten dugun leku bat, Kobeta mendi berezia da, mendi bezala. Ez que mendi bat da, no? Ez que ez, benetan, oza... Bai, mendi bat da. Ez ez zu ikusi jaialdie? Ez, benetan, oza... Salduko diogu zer da hon, gutxi gora bera? Ba, ez dakit, oza, benetan, ez dakit, rollo, ez interesante, ez dakit ezer. Ez zer, baina guneak eta ez dituzu kontrolatzen, informatu zara zerbait ez? Ikusi otor, iruki gigante bat, eta zaot, atxotata egon da hort, ez hostia, ez tata hortik dani, bale, Ez, hori da sarrera, iruki hori da sarrera. Hori da sarrera. Eta hor da segurtasun balangilek eta guzti hori sartzea hemendik, eta hor da Repsol izeneko estenatoki bat. Rusowski gero handa. Gero hemen daude postutxok hor jateko ere bai, eta gero zuibilizan nagusian. San Miguel eszenarioa dau, justo menditxo honen atzen. Horre aritxuko da gaur, adibidez, Amaia, ez? Amaia, San Miguelen, Polo Anpan baita ere. Hoi dago horra anatzean. En plan, mendizekin bizuz pasa. Mendi txikitxo bai aldapaketa. Aldapa daude gehiago hemen, han justu laua da, zonalde hori, beraz ez dago arazori. Eta gero basoa bebai dakau, basoa dau super guai, gabian joateko. Gero dau, baita lasai estenatoki dela basoa bezala, baino lasaiagoa, eta karpa bat ere Euskaldunek atzoa itxuzien karpan. Adibidez, Eider, egon karpan, eta baita Jofe. Tata denso. Tata ez, bai. Jofe. Jofe gontzen ere, baina tata etzen egon karpan. Baitere. O ez, o nagusian zan. Bueno. Lanian genden. Gu lanian genden. Gu lanian genden hemen. Hori. A ber, gauza esango dizuet, hainbeste kontzertu daude, eta leku ezberdinetan denak ezin ditugula kontrolatu, hemen ez gara adituak ez da, hori garbi. Bueno, Xabi, itxi zenuen zure ilargiaren semea aro hori, sartu zara pixkat beste etapa batean, eta egia da, gu geratu garela zertxo bai flipatuta zure kanta berriarekin, ze, bueno, gaude nahiko engantzatuta ontara, Jepa izeneko kanta ontara. Kaixo, berandoan nago iristen, oraindik erdiloten naiz hasi mugitzen, ohitura onak ez dira inoiz hiltzen, amatxera deika eta nikaka egiten. Nik aitortuko dizut, Xabi, entzun nuen lehen da biziko aldian, arraro egin zitzaidala esan nuen. Hau, Ixasakara da, batean nola ze pasazio, ze egia da, badaukala, honi bintzat hartzen diot, El Príncipe de Bel-Air kutsu bat. Badauka. Badakizu abestien? El Príncipe de Bel-Air. A la oeste en Filadelfia crecí y vivía sin hacer mucho caso a la policía. Al barrio sin ganar demasiado porque por las noches me sacaba el graduado, cierto día. Bueno, o sea, influencia puntu bat izan dezake baita, ez? Bai. Bueno, egia da baita, ostra, egin duzun, orain arte egin duzun hortatik ezberdina dela, eta nik ez dakit, hau naita egindako zerbait den, bapaten atera zaizun zerbait den, edo zergatik estilo aldaketa hau. Ez que nik beti itxeota gauzez benetan natural, eta holan urten daz. Egiz edan haupe, hau abestiziako iztuten eta dana esan hauela, hau oso arraru esango da, eta gainera hau publikatzen gune egunien jentik esango da, what the fuck? Osan, hau se sabi ziten edo. Egiz edan bai, hori abestiziako izten ginen momentuen, esan hauela, igual hip-hop apurtzu edu tein buelta eta sustraitara, eta zu eta sakorra desan nahi, ez da broma, ze 2019 zue jarri zuen nieleoko abestia en plan gaztean 2019, ni hasi nintzen 2016, datorren urtien 10 urte iteotaz. Osa, nau rollo Fermin Muguruza, Fuerte, ja, amarkadaren urte hurrena, no sé. Hori ospatu barko duzu, baita. Miratxo bati, nahitzake horrekin, jode, gutxiokin beste batzuk itxeue, badoa zela, ez doa zela, horrekin. Ni, bueno,
bai, nik esan hor joan zela, bai. Baina, egisa da, abesti honekin, naiz eta estilo aldaketa bat nabarixa dan, gero ikusi zaitugu oso aktiboa zadala, TikTok eta zure sare sozialetan, eta esan aldugu abesti hau bai pixka viralizau dala, ze Euskal Herriko gazte askok eta Euskal Herrikoak ez didanak, hasi dira zure abesti hau erabiltzen. Zuretzako ze izan da hori ikustia? Ez bai, ez nagoen espero, justo abesti honegaz nik, eta benetan dinot, hasi gara idezan, honek ez dako estrategiarik, ez marketingik, ez promorik, ze rapada hau nokingo dau trend viral bat TikToken honena. Eta nik ingo nagoen tontoa nahi ze tontoa nahi eta asko zaretan, batez, zeolakoa nahi. Eta derpende ikusien jentia, zizala, TikTokak itzen eta batez bai, ze komentarioatan... Hortan indoian gero. Claro, horre, fatxak sartuten diez, en plan, viva España, viva Franco, eta holako mobidek idazten, eta Euskaldunez sartuten diez, en plan de, no seke, eta... Horrek sortzen du baita movida pixkat. Berriz, abesti ondara hueltatuz, nik hartu nion Violadores del Verson kutsue, rollo sojaiek batzutan nola luzatzen dituen estribillok, edo nola maten dion beste entonazioa, nola jolasten don hori, gure, ezakit, itzen fonetikakin esaten da, horren kutsua hartu nion. Oso politxe, zorionak. Hau sartu zara eta funtzionatzen do, así que super guai. Gaur abesti hau jodezu, eske jun behar izan geha, hasiera bakarrik ikusi du, bai. Bueno, eta bideoklipa ere, ikaragarriaz, bapatean ikusi zaitugu, hor, uste dut, Bermeoko portuan dela, jende pila batekin hortze egontzen, deialdi bat jendea joateko, edo nola lortu zen duen publiko hori zure bideokliperako? Kriminala da hori. Nik eukinaban arazo bat, nire amak itzen daulan Bermeoko eskola baten. Eta bertako umiek eta entzuritze dozti asko, ez gara beti beti. Eta emin hauen Instagramen. Zein da asuntu, Instagramen umiek ez dago Instagram, berangura zuek bai. Orduan nik emin jauen Instagramen, bideoklipa, zuek etorri grabatzen, eta hartu zien hor, ez dut exageraten, 200 ume. Eta okizan duen, Catering bet, 20 pertsonantzako, 30 gradu, maiatzan, umiek... Eta nien plan, eta gurasuek... Gaina begira lanak egiten baita hor, ez? Claro, hor, ane lagunduten, kamera, no seke, jende guztize, gurasuek be, venga, que mi creo se tiene que ir, parkatu ekarri ez hon, ya responsabilidad, movida matxuta, no seke, eta nia, bueno, chaval, bai. Eta aparte herrixan bebai, zelako harrera auki dau, hori, Bermioko portuan grabatze horrek? Ez que ni Bermiok, kaka, ni itxago Bermioko gentia etxarto beti. Bai? Bai. Bai? Bai. Bermioko beti txarto. Broma da, serio? Ez. Bai? Bai, ze Bermioko gente txarra dau, oso txarra, eta niria zikeren kaina asko sartu doztie. Punkizek eta holan, bai. Nik beti ezadot, leku danatan ezadot beti bardine. Ze, karo, nik lehen ezadotena, nik 2000 hasi zen, 2000 nor zauen itzen musika urbanoa euskaraz autotuneakin. Ni beti burrukan hor, peleak, mobidek, benetan... Baina ez da aldatu herritarren pertzepzioa, zentzu hortan. Joder, guain punki horiek aitzen dute baita ere autotunea. Oso arroati ez, eta orain ez tozti esan nahi, bitu, erretute egon gara, ez. Ez dutzu ebarkamena eskatu ez ez ebez. Gizonkeri asko badakizu. Testosteron alfaio. Hori gertatzen da. Bueno, eta kanta honekin orduan, eta estilo aldaketa honekin bide berri bat zabaldu nahi duzu, zein da zure intentzioa urrengo hilabetetarako edo? Ez que nigu dotatara album bet, datorren urtien, ze 10 urte urrena, eta horan gudot saldu, ze superguapo da, 10 urte urrena. Bai, esateko, ikusi duz azken 4-5 urtietan, COVID eta gero batez be, asako artiste sartu dizela, honek estilu jorratzen eta horan, eta, ni 2000 nahu, eta guotein apurtzu bet rollo OG apurtzeten plan de, esan, nik ja 10 urte daro eta zauitzen, egize da, azken 2 urtiek dizela igual geizen entzundazte zenak, eta igual estenan geizen oinarritu nahiela eta holan. Bai, osatakote iraia kama bidien nire zorizonak, hortik atatakote epe txiki bet, lau abestina, dana hip-hop. Dana hip-hop, Bai, dana hip-hop. Bat movidero izango doz, en plan kaina sartu do jente askori, plan kritika apurtzat, eta beste bat, bastante introspektibo eta katarsis. Eta kainero zatoz. Bai. Kainero dator Xabi Ixa Sakara, eta uda nola dator? Zure uda, esan nahi dute kontzertu ere eman dituzu, lan egin behar duzu, oporrak, lasai, chill, zein da zure plana? Igual erretu izan nahien oin dela urte betez, esan nauen dator urtien ez totaz nahi hartun oporrak, pasa urtien juntzan nahien 3 aste balire, superondo, cool, full turisteo, superondo dana, bai, klaro, uda guretzako artistontzako eta bada prime time. Hori gainera bebai, TikTokera hueltauta, ikusi neban, igotako bidixua, zuedan osagoste hor kalian edo porretan, eta ni artista moduan, hombre,
Hombre, dana ikusi. Maite da sareko arratoi bat eta dena ikusten dut. Eta esaten, ni hemen hau nire musika ekoizten. Hori ikusi zu bidizu, Hombre, ikusi dutela. Niri ondo etortzen zait Maite Garmendia, berak txibatzei didalako eta bidaltzizki dalako jakin beharreko gauza guztiak. Eta nik uste bai... Guenteratuta gaude horrela, Xabi. No, baina garrantzitsua dela bai artista batek beran lana erakustia, sare sozialetan edo zein tokitxan esateko enabila ni hemen haciendo el longi, osea, lana itzen hau ala. Ez da bukatu. Orduan, erratu zinen balia juten edo ez, edo aurtengo oporretako plana zein da? Ez dauzela oporrak, orduan kontzertu gehiago dauz, bai overbooking. Bueno, urrin edo, dana merkego dago, eta leku batzuetan guendik anona itzen da, así que... Ez que niri gustatzea, eta ondartza holan, eta Berlinera. Bueno, a ver, bai, Berlinera ondo bai, bueno, behitu hor... Bueno, klubak ezagutzen. Edo, bueno, badaude herrialde batzuk hemen hotz egiten duenean, han bero egiten duena. Argentina eta holan. Argentina. Bai, Argentina ezin nahi juen. Ja, bueno, baina hainbeste kontzertu inda, diru pixkate lortuko zu, ala? Ba, ez sartuko hor, jarri abesti. Ez sartuko hor, bueno, Xabi, Ixa Sakara, gozatu zure lehendabiziko esperientzia ontaz Bilbao Ekalaifen, eskarrik asko guren egoteagatik eta gero ikusiko gara hortik, egongo garela gure bai. Fijo bai. Behatze, irratia entzuten zabetenok ez duzu ikusten, baina Xabi dauka irrifarre bat. Me irrifarre hola bihurri bat ikaragarria. Hombre, 3 egunta gero, tokaten az ni, no? Tokatzen gente wiki, San Ferminan wiki, eta ni holan, moko pa. Gaurzu wiki. Xabi, disfrutatu. Eskerrik asko zeu eri. Eskerrik asko.